Ricardo! Wait on the boat! We're coming! Wait! Take the baby, please. Señale charra. Ze democracia daukagu. Badaukagu urbiltasunaren galako empatia hori ez, eta urrutasunak ez gaitu ukitzen. Eta hori arriskutsua da. Ba, orain gertatzen ari denak asko markatuko duela datozen hamarkadetako Europako gizartea, ez? Eta gure esku dagoela pixka bat ikustea ba, zer egin dezakegun. Haiek gugana moldatzeko eta gukai moldatzeko eta bizikidetza bat bultzatzeko, ez? Azkenean ez dira asko eta asko ez dira itzuliko, Siriako gerrak luze joko du eta pertsona horiek eskubide guztia daukate hemen ezartzeko eta hemen bizitzan herri bat hasteko, ez? Eta hori haien egokitzapena ere gure esku dago. Eta beldurrik ez izan, ez? Askotan berriak beldur handia ematen digu. Eta azkenean gizakiak dira, bezala, eta gure arazo frustrazioa amets berdinak dituzte. Prentsak bai ematen du hausnarketarako beta. Eta benetan gauzak ondo idatzeko, eta adibidez elkarrezketak anoraz egin, sakondu tokiak ikusi bizitatu, eta hori guztia testu batean landu. Puzle bat egitea bezalako da. Eta hori oso polita da. Arratsaldeon eta ongi etorriak gaurko Amapola Morea saiora. Arratsaldeon aitzue eta arratsaldeon arat gaurkoan laguntzak eta guztiak. Hemengo pitilina. Bueno, denemo lehenengo ahotxe jarri zuena egon ara mundu izan. Egia da. Baina, itzei egin ikasten duen, ja? Hai, zer moduz nirari? Ungi. Enda jarra da, kasetaritza, eta uste duela urte askotatik egan, amar bat urte izango dira honezkero, antxete egatzean lan egon dut dira. Bai, amaika pirilean. Eta, bueno, ba, enez askoz gehiago duzatuko, saio honen gidaritako bat da, haitze bertatik gain, txalo! Eta laguntzale, ba, itzi gabe geratzen bada, ba, aratz itorri zaino bat, ba, nizte aratz? Amar bolan bolea, rumbara, bazen garaia, argi da saria jasotzeko, bai. Gaztek egina, gaztentzat, eta bo, aitatxi, amatxi, ahamatxi, akiki, amama, amatxo ere, bo, denentzat egina. Sorkuntzak, tutoak, gaztelkarrizketak, hola zer izanen dugun gure emankizunaren menuan. Hai, sartu eta motibaturik! Hale, hor direin ikasleak, bai, adio, nuka, formandu zie, bai, flakatia ziratu gaizua, bai, biba zuek, hola paska, lazkar zite gau. Baina no! Azteko, lehen pausoa! Egunon denedi, egunon misel, egunon jambatik. Beraz hor gira Master Gasna ikusteko, beraz ikusten dugu jendea motivatzia dela eta numrian eturri dela. Ba, beroa da jende hori, beroa da hasiko da mozten... Petie hor gugu beraz. Goazen taloak prestatzera! Bide ekipietak, zitadelatik, eialajetik pasatzen gira soldaten bohda arte. Txuleta eta tripota, lukinka eta surkia, maite dut sitxia. Ai, ai, aholtze eta xingaja. Pin, pan, pin, glok hildu titin. Pan, pin, pan, gigik behar du jan. Ai, urde tripa hundia, sagar ustelez betea, laguntzat orduela sotoko opoja. Lasai! Kaixo, hemen gaude beste
beste bideo batean, orain on gamera utxean egingo dugu titulon ikusi zuenan gaitik. Partxelen topa marra eta nago engame modei duan horregatik sartu naiz, ardi baten barruan. Apa denoi epetx naiz, beste, bueno, blog, gameplay iruzkin du, dena delako honetan. Apa denoi depredizketan eta beno, hamen gera Battlefielden bateko kampainaren abentzat azken hau kapituluan. Oso ekiteia bat egiteko, guzti hau beharrezkoa da, hau gora joateko, bale? Osea, zarete imaginatzen, pisua. Iep, padena, Joni naiz eta gaurkoan Minecraften gaude, gamer hauntxe zerbitzarion eta batez ere nobedadeak kartzean ator. Iep, lagunok eta ongi etorri gamer hauntxea telebiztara, bideojokoen telebiztara. Gaurkoan ere Bilbora etorri gera, oraingoan Fan & Serious Pokuen festivalera. Errealitate virtuala denon ahotan dagoen gaia da, baina askok jakingo duzuen bezala, oraindik ez dakigu oso ziur ze etorkizun izango duen. Eta horri guz pixka bat hitz egin alizateko, hemen ditugu gurekin, Patxi. Modan daude online jolasteko jokuak, bata bestearekin batera jolasten dian horiek, eta hor komunikazio hizkuntza gutxienez euskara izan dadila, ez da? Ba, estrategia bat prestatu behar baldin badute, edo ona joango gara, beste egingo du, ez da izan, komunikazio hori euskara egin dadila bintzatu. Euskeraz bizitzeko pauso bat eman nahi dugu. Egian, euskararen erabilera handiagotzeko pauso bat eman nahi dugu. Proposatzen duguna, esperientzia bada. Aste bete, euskaraz bizitzearen esperientzia. Bat, bi, hiru, lau. Lehen zazpi asteetan, auzoko eragileek hartuko dute parte. Eta zortzigarren astea norbanakoen astea izango da. Edo zein eragile animatu ezkero, ongi etorria izango da. Neri pasatzei dana izan da, nik nire ustetan bueno, normalean bizi naizela euskeraz, eta iruditzen zaidala beti lehenengo pausak eta euskeraz ematen ditu dala, eta aste honetan gehiago nabarmendu dudala, ba uste baina gutxi jo egiten dudala lehenengo urratxo hori, eta hori batzutan gelditu naizela, ui, nire burua, ez? Eta komentatu ere, konturatu naizela aurreritziei lotuta, etorkinekin oso argi neukala erderaz funtzionatzearena, eta konturatu nahi euskaraz aritzeak beraiei ere aukera bat ematen diela euskarari eta euskarak dakarren guzti horri gerturatzeko. Euskara bat nola izan zen eta irribarrearena eta jarrera positiboarena izan da klabea, baina izugarrian edezat. Ustez dela izango dela netzat bizitzeko moduan aldaketa positibo handi bat. Han ikusten dut nire denenen mutikoa eta dezaitu eta nire erregeak ekarri didate traktorra danak martxan ez da erre eta erre zaukan problema guzti hau izan zen eta handik antorri izan eskola konintzen ran rober ran popopopopopopora duzin zen motibo, ume batek erre zaukala eta jaz desvalorizatu eta hori da, eta parre broma goetan da. Era bat kanbiatu zen, nola eskertu zen familiak. Thank you.
amets politiura gaur ere.